Normalean webgune bat aztertzen dugunean ikusi behar duguna da, alde batetik, legea aplikatzeko, deitzen zaiona interneteko legea, hau da LSSI-CE edo deritzokoa. Ikusi behar duguna da, aktibitate ekonomikoa dagoen eta irabazi nahia dagoen. Irabazia asmorik ez baldin badago, aplikatuko zaizkio nolabaiteko baldintza juridiko batzuk lege honetakoak, baina ez denak. Egin behar duguna da, webgunean zer egiten dugu, aztertu. Azkenean da nolabaiteko checklist bat erabili, ikusi zeintzu dien gure beharrak, zer egin behar dugun, zeintzu dien gure helburuak, nora dagoen bideratuta baita ere negozioa, hau da geografikoki, jakiteko ze lege aplikagarria dien, zenen hori ere zuzen bidean funtsezkoa da. Gure merkatua estatu espainola bada, orduan badakigu zein den eremua lege aldetik. Egun jakingo dugu, LSSI aplikatuko zaigula, eta gero baita ere ikusiko dugu eremuaren arabera, eta batez ere jakinda ze nolatako zera daukagun, ze nolatako negoziotara gauden bideratuta, ze beste lege batzuk aplikagarriak izango diren. Hori guztia kontutan hartu, orduan ja sortu dezakegu ohar legal bat ondo egina, eskubide guztiek jasota, eskubideak esaten duanean, batez da bezeroen eskubideak, eta gero noski ere, zeintzuk izango diren gure obligazioak, bete beharrak, eta gero baita ere, salbuespenak, noiz ez garen arduradunak edo erantzukizun hori ez dugun gure gain hartuko, eta ondo azaldu zeratan. Eta gero, gainera, marketinga bultzatu nahi badugu ere, gauzak ondo egin beharko ditugu.